Zarautz 2030 plan estrategikoa, 21. mendeko bigarren hamarkadako plan, helburu zehatz eta partekaturako ibilbide horria da. Helburuak eta ideiak partekatuz, etorkizuneko zarautz definituko da. Herritarrak, enpresak, eragileak, elkarteak, finean, zarauzko herriak definituko du nolako herria nahi duen, non gauden diagnostikatuko da, nora iritsi nahi dugun eta nola. Urtebete iraungo duen hausnarketa prozesua jarri da abian. Agenda 2030ko konpromisoak ardatz hartuta, garapen jasangarriko 17+1 helburuak aztertuko dira 3 alor hauek kontuan hartuz. Ekonomikoa, soziala eta ingurumena. Zarautz bizi kalitatea, gizarte balioak, kudeaketa eraginkorra eta gobernantza partekatua dituen herria. Plan honen bitartez, zarauztarrok lankidetzan herria kudeatzeko bitartekaria sortuko da. Zarautz 2030 plan estrategikoak herri moderno, jasangarri, garatu, irisgarri, inklusibo edota anitza sortzen lagunduko digu. Herri ilusionantea, ilusiotik egina, emozioetatik, sentsazioetatik, pentsamendu eta jarrera positiboetatik. Zarauztarrok argi izpiak behar ditugu azken 2 urteak koloreztatzeko, grina pizteko, reset bat egin eta amesteko. Norbanako bakoitzak ideia bat ernaldu eta hasiko du plan honetan. Motibatzen dion ura, beharrezko ikusten duen ura. 2030 urtean nahi dugun zarautz marraztuko dugu. Elkarrekin, herritarrekin, hau da momentua nahi dugun zarautz sortzeko. Guztion eta denon artean, etorkizun hobeagoa lortzeko.